Giza kumearen bizitzan, personaren bizitzan, bi historik klase egoten dira. Batzuk, kanporuntzkuak, pertsona baten kronologia eta gertakizuna kontatu litezkenak egiten dituztenak edo osatzen dituztenak, kanporuntzko historia. Eta gero egoten da beste historio bat barruruntzkoa. Norberaren kontzientziaren, sensibilitatearen, espirituaren aldaketak, argitasunak, iluntasunak, zalantzak, eta bar. Nik kanta hontan, barne histori hori kontatu nahi izan nuen, eta hasteko barruaren radiografia gisako hau emango dizuet. Carlos Jiménezen musikarekin biografia.